1988an, Ostiral Santuko akordioa adostu osteko lehen hauteskundetan, SDLP izan zen babesik handiena lortu zuen alderdia. Hala ere, sistema elektoralaren ondorioz, ez zuen ordezkaritzarik handiena lortu parlamentuan, eta David Trimble unionista aukeratu zuten lehen ministro. 24 urteen ostean, badirudi Sinn Féinek lortuko duela SDLPek lortu ezuena. Alderdi Errepublikanari 2017an baino babes txikiagoa aurreikusi diote, baina dupen beherakada ikaragarriak atea ireki dio garaipenari, eta lehen aldiz, Ipar Irlandak Irlaren batasunaren aldeko gobernu buru bat izan dezake. Sinn Féin aukera historiko horretaz jakitun dago, eta kanpainan auzi sozioekonomikoetan jarri du arreta, Irlandaren batasunan edo Ipar Irlandarako protokoloan baino. Hemengo herritarren kezka nagusietako batzuk baitira osasun sistemaren egoera, etxebizitza bat lortzeko zailtasunak, eta erosteko almena. Baina Sinn Féinek irabazita ere, oztopo bat egon liteke datozen asteetan. Dupek ez baitu argitu, Michelle O'Neill errepublikanoa buru duen gobernuan sartuko litzatekeen. Gainera, alderdi unionistak Ipar Irlandarako protokolaren erreforma nahi du, eta bozen ondoren jarrera hori eusten badio, egoera arezailagoa bilakatuko da. Ipar Irlanda hortaz, beste bloke politiko baten atarian egon liteke.